Larun batean jokatu zuen Tolosa Eskubaloiak ohorezko zilarrezko mailako beste partidu bat etxean. Zumosol Palma da Herrio izan zuten aurkari, eta partida hasieratik urdinak markagaioan aurretik joan baziren ere, 29 eta 30 galdu zuten. Sailkapen nagusiari dagokionez, Tolosa Eskubaloia 15. postuan daukagu 3 punturekin. Pena bat izan da, ez? Partidu nahiko ondo hasi gea, oso ondo, esango genduke. Ez dakit, 6-8ko partzela bat edo, eta... Bueno, saiatu gea aldan hona egiten ez, entrenamentu partidu ondo preparatu dugu, moen gontan, bestetan bezala, baina, bueno, espezialki ondo, ze bagenek egunia txantze gutxi dauzkola ez, eta etxeko partidu bat ez oso garrantzitsu dira, eta nahiz eta hasiera ona eman, azkenean ikusten zuen bezala, pena batekin, gaina gaur ospatzeko asko gendun, eta pena izan da ez, Maialeni eskaini nahi genion, eta trufa hori, eta bere bisemei, baina, bueno, gazi gozo honekin beste horietako bat. Momentu guzti nionga ez, partidun sartuta, eta konpetitu oso ondo ine gaur. Bakarrik gertatzen dena, ekipo oso nadala, jokalari individualki oso nadiela, eta, bueno, aldan guzti egin dugu, eta azkenen kalidade hoi, gu garrakin eta beraie pixak kalidade horrekin, berain aldea junda partidu. Etxeko partidutan nola gertatzen da azken aldin, eta, bueno, pena bat izan da, gaurre bai. Joritz, barrura, Torras, tas, barrura, Joritz, Magic!